Bueno, ba, bizi dugun beroaldi honen inguruan informazio gehiago izateko zuzenean bat egingo dugu segurtasun sailburu ordearekin Rodrigo García Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, asteko egoera larria da, muturreko temperaturengatik eta sute arriskuagatik, baina egia da momentuz ez dela arazorik izan sutei dagokienez, ezta? Bai, hala da. Sute bakarra izan dugu bart, gainera izan zen gauerdia baino justo ordu erdi lehenago, 11 erdietan kosetxadora baten antenak argindarraren kablea ikutu zuen, eta sutea suertatu zen, sute txikia izan da, eta bueno, bakarra izan dugu, azken orduotan, eta debekuak eta jarri zirenetik sute bakarra izan da, garrantzia izan duena. Alderatzen baldin badugu, pasadan astean, 38 sute izan genituela, eta horietatik 10 gainera garrantzitsuak izan zirela, ba, beraz, garbi dago, balorazio positiboa dela. Esan genezake hortaz, Rodrigo, jendea ari dela neurriak errespetatzen, atzeman alduzue arau austerik, edo oroar esan bezala ari da jendea arauak errespetatzen? Bai, zorion duin behar dugu hiritarren portaera. Egia esan, jenteak errespetatzen ditu arauak, batez ere gainera eskertu egin behar diegu nekazariei, beraiek usta garaian daude eta beraientzat momentu latza da, baina ondo dihoa eta jentea oso ondo portatzen ari da. Osasunari izunen aldetik bai. Bai, esan. Bai, izunak bi izun jarri dugu ingurumen akta bi zabaldu dira, bata izan da zutea, aipatu dudan zutearen inguruan, edo horrek bere bidea jarraituko du, baina horrez da egon desobedientziarik, eta beste bat izan da gaur goizean, Gasteiz inguruan, bai hor bi pertsona zeuden traktore, bakoitza bere traktorean lanean, ez? Eta horiek bai izango dutela izuna, espedientea zabalduko da, eta segurazki 1.500 euroko izuna auki aldezakete. Ba, iragarritako izuna hortaz bi horientzat. Osasunari dagokionez, egia da beroaldiari lotutako urgentziazko deiak hori bai ugaritu egin direla, ezta? Bai, bueno, Osakidetzako emergentzia zerbitzuetatik daukagu datua, eta berai eskertu behar diet datuak eskuan izatea, 40 asistentzia izan genituen atzo. Eta horietatik gainera 24 traslado egin ziren ospitaletara. Beraz, kontu auki behar da, bero fuertea datoz, beru altuak, eta batez ere pertsona nagusi eta umeekin, kontu auki, gerizpeak bilatu, baita be ondo freskatu eta ura eran, beraz, oiko aholkuak, ez? Bai, izan ere, Rodrigo jauna, aurre ikuspenak ez dira bat ere onak, ez errespero dugu datozen orduetarako? Ez, zoritxarrez ez dira onak, ez. Batez ere urrengo orduetarako, 40 gradutik gora izango dugu gerko egunean zehar, eta okerrena da, 25 gradutik bera ez dure egingo. Ez da gau ez ere ez. Gau honetan, beraz izango da gau ekuatoriala. Ez da, oza, 25 gradura hortik ez dalako jeitsiko. Gau tropikaletan gutxienez 20 ere jaisten da. Beraz, gau gogorra izango da, iraunkorra, bero iraunkorrak dira, momentu komplikatuak izango ditu urrengo egunetan, eta biharko egunean baita ere, ze bihar oraindik temperaturak ere altxatu egingo dira, gero agian hor iluntzean galerna etorri alda, eta ala bada, temperaturak jeisten hasiko dira bihar ja gabean, eta astearterako gauzak pizkat hobetu egingo dira. Egoera kaxkarra hortaz datozen orduetarako. Rodrigo García, Jaurlaritzako segurtasun sailburu ordea, mil esker, zuzenean gurekin izategatik, eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei.